Aitor eta Amets alderdi bereko politikariak zarete. Aitor, urte luzez izan zara alkate. Udal hauteskunde hauetan Amets izan da zerrendaburu eta hauteskundeak irabazi dituenez, bera izango da hurrengo alkatea. Gaur deitu dizu eskualdatzea adosteko eta abiatzeko. Urtetan etorri naiz, udal beharrera, behar zen aurpegia, behar zen jarrera. Oitu nintzen onera, ta oitu txarrera, gaur eskuinaz kargua pasata aurrera. Beste zerbait pasako dizute ezkerrera, beste zerbait pasako dizute ezkerrera. Dinastia guziek dute akabera, maiazpitik dirua, gainetik papera. Ala filiatu ginen gupene ubera, alkatetza hartzeko hause dut galdera. Oraindik kutxean zerbait gelditzen ote da, oraindik kutxean zerbait gelditzen ote da. Nahikoa egin dezu hori esatea, nien nintzen alperrik egin alkatea. Zuk nahi zenuke kutxan asko izatea, nik horren kontu bizita bapo jatea. Norberak ustutzen du norberak betea, norberak ustutzen du norberak betea. Bai, diru faltarik horrez da ageri, naiz egingo zenuen 11 aberi. Nik ere segiko dut azeri, azeri, utzi zure tronua eta ni eseri. Eta zu Aitor lasai Petronorren segi, eta zu Aitor lasai Petronorren segi. Hoixe zen ezkerrean nekarren egia, hau trampolin bat izan dela alegia. Orain zuretzat lana eta komeria, torizu aholku bat Amets zilegia. Arazoen aurrean beti alderdia, arazoen aurrean beti alderdia. Lasai ni alderditik enoa eskapo, gainera ornituak guk kopetaz bapo. Ongi zainduko ditut nagusita kapo, eta diru partidak eraikuntzarako, eta azken papurrak euskerarentzako, eta azken papurrak euskerarentzako. Aitor eta Amets, arotzak edo zurginak zareten.
Zu Aitor, ohartu zara amets azken hilabeteetan ezkutuan kutxa bat egiten ari dela. Zertan dabilen galdetzea erabaki duzu, eta esan dizu bere hilkutxa egiten ari dela. 40 urte doi-doi, munduan emana, dauzkazunez kezka bat, heldu da nigana. Bromatan hartu dezun lana, edo zerbait dakizu nik ez dakidana, edo zerbait dakizu nik ez dakidana. Mailu eta zintzelez, hor nabil jotake bere lauburu eta bisagrata kate. Nere neurrira egin dut dena elegante, baina zuretzat ere balio lezake, baina zuretzat ere balio lezake. Zuretzat luzeroan, buka ezinean, neretzat gehitxo behar du hemen iskinean. Zirika izango zen hori azken finean, biak ez gera sartzen kutxa berdinean, biak ez gera sartzen kutxa berdinean. Biak batera kutxean, ze gauza sorgina, Aitor bada egi bat, gainera gordina. Kutxa honen neurriak du ironia fina, zuk ere duzun ere altura berdina, zuk ere duzun ere altura berdina. Bai baina materialak kezkatuta nauka, gereziz hasi dezu, ta aritzez buka, hobe zenuen sobran zeudenak hartuta, zu hildakoan erre behar zaituguta, zu hildakoan erre behar zaituguta. Aitor zuk zuaitzetaz, ez dakizu deusik, materiala altza da, dena altza kasik. Ni hiltzen autenean, sarnazazu pozik, eta kantatu altzak ez dauka bihotzik, eta kantatu altzak ez dauka bihotzik. Puntuak erantzuteko gaia, musika taldeen itzulera. Eta honela dio lehenengo puntuak. Ertzainakek omen du bere azken bira. Aspaldian alaxe esaten ari da, baino atzoko argazki ederrei begira, igual berriro ere agurtuko dira. Bigarren puntua, aspaldiko taldeak holtzara bueltan. Nunbait jendearekin sentitu zorretan, ez dakit nostalgia ote den benetan,
ala beste interes bat baduten horretan. Eta hirugarren eta zuretzat azken puntua, zein talde nahi zenuke berriz itzultzea. Igual nahi nuke itoiz holtzara heltzea, beraien kontzertuan aurrean jartzea, eta etxera bueltan bengoz bidaltzea. Maialen eta Aitor begiraleak zarete. Umeekin irtera bat egin duzue. 11:00 ordua ailegatu denean, kafe bat hartzera joan zarete, umeak parkean utzita. Bueltatu zaretenean, parkea hutsik dago eta umeak ez dira inondik ageri. Benetan sentitu dut pakea galanta. Bai behin etorri eta arazoak falta, Baina enteratzean ama eta aita. igual egingo degu sekulako marka, gehienak kejan eta batzuk agian ez. Batzu nahiko aspertuta daude agidanez. Eta gu aurrak bueltan ezin eramanez. Txintxo porta zitezen milatan esanez. Nora alde egin dute deabruak denak. Goxoki dendarantza seguru gehienak. Ustuko dituzte bertako barrenak. Errua du dirua ekarri duenak, guk ez algenien badirua ukatu. Gominolengatik nahi aldute trukatu. Gurasoek emanta planak purrukatu. Ia badan nun dauden Aitor oiukatu. Oiu bat egintzazu alduzun tokira. Ei, umeak nun daude, hortxe begira. Aurrak askatasunez ezi behar dira. Ume kuadrilalua parrezka ari da. Itxoin oraindik etxera joan arte. Orain autobusean pasa behar parte. Gaur ez motxila, ez ur, ez musu, ez parke. 15 hemen baina bi dabiltz aparte. Ta betiko bitxoak beti igualak. Eta gu bilatzaile finta zerbitzalak. Guraso txarren ume oiek beti balak. Alperrik dira bengak, alperrik ojalak. Ojala zintzoago izan bazinate. Gehiago ez dugu egingo guk txangorik bate. Bueno ta galduta zer eurentzako kalte. Hor konpon guiak guazen hemendik aparte. Urtero lagunekin, zure hirian egiten diren zezenketak ikustera joaten zara. Gaur, lehenbiziko aldiz, etzara zezen plazara agertu. Zezen plazako nere trantzea, haze tortura ara sartzea, pasako zena begitantzea, eta bizkarra tenso jartzea. Baina urtero nere lagunen
ohitura izan da deitzea, bete behartzat hartuan neukan, euren gisa aritzea. Erabakidet behingoagatik, eurek ezetz aditzea, begiak isten aritu ordez ahoa irekitzea, ahoa irekitzea. Uztailaren 7 eguna, Nafarroako festa duguna, Iruñan zezen hiltzen jarduna, mundu osoan festa ezaguna. Hango marruta, hango odola, buztan belarri bilduma, nere lagunek esango dute, iaizitipo biguna, baina ez nago jasateko prest. Ta enaiz ni erruduna, itxurengatik gordetzen dugu barruan daramaguna, barruan daramaguna. Denbora tarte oso luzean, aritu naiz ni zuen klasean, denbora lasai ezin pasean, nere begiak itxi ezean. Baina pausorik ez deteman gaur, zuek plazara deitzean, ta enaiz berriz araz sartuko, zuek zoazten antzean. Baina hori bai berriz San Fermin eguna ailegatzean, plaza kanpoan zai egongo naiz pankarta baten atzean, pankarta baten atzean.